Kaixo, gaur Ainhoa Oioaren antzerkia egingo dugu. Nik Marko naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Ainhoa naiz eta antzerki honetan Ainhoa Oioa izango naiz. Kaixo, ni Konor naiz eta antzerki honetan txerria izango naiz. Kaixo, ni Nani naiz eta antzerki honetan ate izango naiz. Kaixo, ni Foro naiz eta antzerki honetan indio jarra izango naiz. Kaixo, ni Diego naiz eta antzerki honetan errotaria izango naiz. Kaixo, ni Jorge naiz eta antzerki honetan txitoa izango naiz. Kaixo, ni Naizunaz eta antzerki honetan txiko izango naiz. Mi llamo Marta, antzerki honetan txitoaz izango naiz. Kaixo, ni naiz Alba eta antzerki honetan txitoa izango naiz. Ainhoa Oioa bizi zen bere etxean bere lau txito kin. Joango naiz janari bila, egon txintxo. Bai, ama, pio. Ainhoa Oioa gari alea aurkitu zuen. Ala, gari alea zen godetonekin. Lau zatitan banatzen behar dut, apurrak sortuko dira. Badakit, erein egingo dut. Bere lagunei laguntza eskatu zuen. Lagunduko dira zu garia landatzen. Ez. Berde eginera. Lagunduko dira zu garia landatzen. Ez, Umar naiz etxera. Zerria lagunduko dira zu garia landatzen. Ez, nekatuko naiz. Eta Oioak bakarrik landatu zuen garia. Bari bakarri landatuko dut. Garia hasi zen. Eta Ainhoa garia behar zuen jaso. Bere lagunei bere laguntza eskatu zuen. Lagunduko dira zu garia jasotzen? Ez. Lastuko dut. Parkean. Lagunduko dira zu landaria jasotzen? Ez, Umar naiz etxera. Lagunduko dira zu garia jasotzen? Ez, fiesta bota behar dut. Eta Ainhoa Oioa bakarrik jaso zuen garia. Bani bakarrik jasoko den garia. Eta garia nahi zuen errotara eraman. Lagunduko dira zu errotara eramaten? Ez, jolastera noa partera. Lagunduko dira zu errotara eramatzen? Ez, Umar naiz etxera. Zerria, lagunduko dira zu errotara eramatzen? Ez, fiesta bota behar dut. Eta garia bakarrik errotaraino eraman zuen. Lagunduko dira zu egin egiten? Bai. Tori.
bizkotxoa egin zuen. Irinarekin bizkotxo bat egingo dut. Labetik usaina ateratzen zen. Ainoa! Emango diazu bizkotxo zati bat. Ez diazute lagundu. Eta bizkotxoak 4 itxito dira. Itxitoak hau zuentzat. Eskerrik asko, ama! Bizkotxo osa jan zuten eta oso pozik bizi ziren.